Euskaltzalen topaguneak antolatutakoa da kameratoia, aurten 10. edizioa duena. Hain zuzen ere ikusentzunezkoen rallia da. 48 ordu dituzte bada parte hartutako 24 taldek film laburra egiteko horretarako gai bat izango dute oinarri, hain zuzen ere zorionak dana. Nundik norakoak azaltzeko, zehatzago azaltzeko bada gurekin edogu kameratoiako arduraduna, hain zuzen ere Beñat Bidal, zer moduz Beñat? Ondo, hementxe, ja lanekin hasita eta gustora. 48 ordua ja zabalduta da, da marterdiretan izan da aurkezpena, orduentxe mun dotazu ez da, hain zuzen ere bai gaia eta bete biharreko baldintzak edota ezaugarriak, zorionak esan dugu. Hori da. Bai, marterdietan izan da aurkezpena, bertan parte hartzaileek jaso dute txostena, bertan gaia eta ezaugarriak adierazi dizkiegu, eta hortik aurrera erlojuaren kontrako borroka. Igandean 12ak baino lehen entregatu beharko dituzte beraien lanak, eta, ari dira Durangon zehar, Azokan zehar, beraien grabaketak eta egiten, eta animotxo ikusi ditugu, eta espero lan politak irtengo direla. Helburua bada film labur bat egitea, gaia zorionak, baina ezaugarri batzuk bete behar ditu, edo modu baten esan da osagai zehatz batzuk izan behar ditu labur horrek. Bai, gaia zorionak ipini dugu, pixkat kontuan hartuta urten 10. edizioa dela, eta holan zenbaki borobil bat, uste dugu kameratoia ere zoriontzeko moduan dagoela 10. edizioa beteta, eta horretaz gain, ezaugarri batzuk ere markatzen dizkegu, 10 ezaugarri hain zuzen ere, eta ezaugarri horietatik 3 behintzat agertu behar dira euren film laburretan. Eta, esan dudan moduan 10 ezaugarri dira, orain ez dauzkat agian denako goa, baina, besteak beste, Plateruenaren 10. urte hurrena ere, eta urte askotarako abiatu duten partaidietza eta diru ekarpen kanpaina, da ezaugarrietako bat, korrika ere bai, aurten Durangoko azoka sarituko duelako, gero ezinbestez bete beharreko ezaugarri bat daukate aurten parte hartzaileek, eta da txapa bat egin duguna aurtengo kameratoiko logoarekin eta 10. edizioa ospatuz, eta txapa hori derrigor agertu behar da filmetan. Eta gero, beste hainbat ezaugarri ere dituzte, Durangoko lekuak, adibidez Santanako arkua, Mikeldiko idoloa, eta Oksitania ere da beste ezaugarrietako bat, aurtengo herrialde gonbidatua. Eta hoien inguruan film labur bat osatu behar dute, gehienez ere 6 minutukoa. Eta hori egin behar dute 48 orduren barruan, parte hartzaileak esan dugun moduen hasiera baten 26 ziren, 24 etorri dira, eta okerrez baina 25. oraintxe dator, eta perfila nitzekoak esango dugu. Bai, denetarik dago, hau da ikusentzunezkoen rally bat, baina mundu guztiari irekia. Orduan badator jendea, ikusentzunezkoen alorrean ikasketak egindakoa, eta pixkat horretan lan egin eta sakondu nahi duena, etorkizunera begira, baina badago jendea ere, ondo pasatzeko asmoarekin bakarrik datorrena, eta horiek ere ongi etorriak dira, nola ez? Aurtengo berrikuntza eta parte hartzaileekin jarrituz, Euskara Elkartiei ere, amua bota dotazuela, modu baten esan da, eta amu hori irentzi dauela bi talde. Bai, hain zuzen be, topagunea saria txertatu dugu aurten sari moduan, kameratoiaren sari berezi moduan, eta topagunea Euskara Elkarteen federazioa da, eta pixkat Euskara Elkarte hoien lana sustatzen eta helburu batzuk markatuta ditugu. Eta helburu horren barruan, elkarteetako gazte jendea pixkat olako ekimenetara animatzeko, sari hau sortu dugu edo, ez? Kaixo, zer moduz, oraintxe bertan jaso dozue, osagai danak, gaia, zer bentzo jatzue? Ondo, polita ez, zorionak beti dira gauza pozgarria, zik espero dugu opari bezala hartzea eta guk ere zerbait eskaini ahal izatea. Ados, eta ez dakite etorri jatzuen nundik nora joko dozuen, oraindik ez, zein da oin zuen lan prozesua, bien artean egingo dozu, ez da? Bai, orain gaia entzun da, ziurrena pote bat hartzera joango gara, pentsatuko dugu nola egin, nola kokatu, eta ea zer ateratzen den. Osondo, eta ia, ez da, saria aiararaino eramaten dozuen? Ea, bestela ere, Euskarari sari bat emango diogu lan batekin, horrekin gustora.
Ondo, eskerrik asko, sorte hon. Agur, zuei.